Justo egon ginen egun batzuk pasetan Montaigne herrizen, tain filosofoen kastilloe eta bizitau ginen, eta nahiko interesanti iruditu jakun, eta hemen dauz irudi batzuk. Hori, kastillo nahiko handize da, baina justo itxuri danez, Montaigne, 1570 urtien, bizi izen zen kastillo principalien, edifizio principalien barik, horako torre baten. Eta osokon bere estudizue, pentsetako lekue, logeli, eta dana ez, horako defensako torre baten. Da, bueno, interesantie da, hori hurbiltzen zabizenien badau inguratutorako jardin batzuk eta oso polite da bere muraiakin, eta hori ikusten da torri bera bizi zenean torri hor eskumatera dau, eta sartzen za, eta horako hol bat, eta zati bat hori hori ikusten da torri bera bizi zen torri, eta dauz harreri eta dana, horreku batekin eta interesantia da igoeri olako eskilera batzuki, karakuliz eskilera batzuk eta die, eta oso politxe izan. Gero sartzen ziren, ikusten ziren olako hueko batzu, komun eta, entanuko bataz, komun eta zelan zaukon, eta kuriosu ez, hor epokako zerak. Dezkairio harrizez eta gine, eta oso politxe espiral moduen. Da gero torri zelan zango ikaldien bebai, strukturietan ikusten zen, eta barruen interesanti zen lurret zen olako adokinantzeko batekin inda, eta oso politi zen, da aperturak eta txoko diferentiak eta zauzen, beko zue, lurre, eskritorizue, goiko strukturietan oso interesantia. Hor ikusten da, baslan txokuetan, bentanen nuekuetan hormak zabala badie, baslan inadien txokuek jarri egoteko, edo pentsetako, edo lo que sea. Oso interesante. Da hor inguruen zauko zen, hemen onduen zauen behien kapilla bat zauen, eta kapillako zaratak eta entzuteko edo mesi edo entzuteko, ueko bat zauen konektaute bertara soinue pasetako goruntz. Osan bestidora itxuria, hor baul batzuk eta zauko zen eropak eta gordetako, eta gero hemen zen leku zona principala berak hemen pentsau eta ite ban, eta hor ikusten da bere maize, zile, eta interesantiagoiko estrukturan, zen idatzik eta zauko zen latinezko, griegozko, izaldi batzu, berak goguen aukileko hori dana. Estruktura oso interesantie, idatzik eta dana. Eta, bueno, zen, más o menos, eta inguru eta hemen ikusten da kastillo principala, eta hemen bere torri ikusten da inguruko jardinekin eta hemen eskeretara eta joen da ikusten zen esplanada handi bat, eta fatxada principala kastilloena, eta gero inguruen ikusten zen paisaje dana, balaustrada batekin, eta oso interesante egiz esan.